aldetik. Hauxe izango da talde zurigorriaren amaikakoa. Valencia, Alcorta, Urrutia, Guerrero, Larrazabal, Carlos García, Jose Mari, Joseba Etxeberria, Bitor Alkiza, Mikel Lasa eta Ismael Urzai. Roa atean, Mena, Marcelino, Amato, Stankovic, Iban Campo, Olaizola, Balerón, Montxu, Romero eta Engonga. Hori zelaiaren eragina da, ez? Julen Guerrero, ikun ezagunarea barren jauti, Roak gelditu du. Partiduko lendabiziko aukera garbia, izan du jokatzen. Bostu dute, baloiaren norabidea. Joseba Etxeberria, Isma Urzaiz, Guerreroren gandik jaso eta gero Urzaiz jaurti eta barrura! Azerrolako gola egin duen Isma Urzaizek partiduko zazpigarren minutua oraindik bete ez denean. Bat eta hut, zazpigarren minutuan golegilea Isma Urzaiz. Sekulako gola sartu du, movimento ona, ondo atera da eta gero jaurtik eta sekulako egin du. Hemen ikusten dugu kontrola, oso zaila, atzelaria barruka aldea ematen du, eta gero, atera du jaurtik eta ezkerrakin, sekulakoa da. Zutunaren ondo-ondoan, ba gol, benetan gol ederra egin du. Hortzio duzu, jokaldi errepikatuta, ederki jaurti du ezkerrankaz, oso zaila zen hori, Roa Tezainaren zat. Utzeko horrekin nahi dela jokatzen, eta atzean ez daiela golik etorri eta horratzen zen du. Menak jaurti du. Ederki arrebatu du baloia. Juanjo Valentziak. Oian bertan geratu da. Etzego jogozkanpoko posizioan Montxu ikus dezagun. Eta berdinketaren gola. Berdinketaren gola eta gola egiteaz gain segulago kolpe ere eman dio Juanjo Valentziari. Aurpegian dirudien ez. Montxu bera ere. Konturatu da. Eginikoaz bere ala ohartu da. Bere gainean pasatzen hasi denean usten dut pasatzerakoan aurpegian jo diola. Baina gutz hemen Jose Marik eta Larrazabal. Lehenengo Larrazabal gutz baloi urruntzirakoan. Eta gero Jose Marik eta Larrazabal biak Amatoren bila joan dira baloi irabazi beharrean Amatori falta egite Amatori ikutu egin diote. Ez dut uste jokoskan poste honik Montxu eta Montxu barrura zantzun. Kolpearen jokaldi ez du ikusten, kontua kontu. Hemen egiten dute gutz. Eta jokoskan poez da, hemen Alcorta etortzen da atzetik eta ez dut uste jokoskan poenik. Hortxe. Azken batean, Gabi Amatok igutzen baitu. Balogade, golik ez jasotzea zen. Aukera Ismael Urzaizen zat. Eskoakin. Penalti izan daiteke. Eskoakin gelditzen du. Nabarmenki gelditzen du baloia bere eskuin besoaz. Hor betikoa da ez. Naita egin duen ez duen gestoa hori da ez. Eskoa hor dago. Zuztakit, penaltia da, atera dihoa lako baloia, baina betiko da, ez? Utz egin du Jose Marik, ikus dezagon, aukera Balenonen zat, oso ondo, Aitor Larrazabal. Eutxi egin dio, eta azkenean urrundu egin du arriskua. Eta maitu da, honen bestez, lehen zatiaren amaiera, minutu bakar batean, Okerrez banago postean. Atzera du kornerra, Julen Guerrero, atzera. Bitor Alkiza jaurti eta gola! Horre, erretxase bat ere izan da. Ez dakit azkenean nork desbideratu duen baloi hori. Baina kontu, Bitor Alkizaren jaurtik eta hori Roaren ate barrura joan da. Azkenean dena balio dute, bati ikutu beste ikutu berdin da. Jokaldia oso ondo egina dago, denak horre erdiraka eta aten zai. Eta gero Bitor Alkiza etorri zaio eta azken finean Ngongaren hankan jo eta barrura dut. Ngongak desbideratu du bai, baloia loratuta atera da. Bai, eta ja atezainari ezin ezka, zaio horrea egizte. Gola Bitor Alkizari emango diogu, hain zen ere joan den igandean, Rivaldok antzeko gol bat lortu zuelako. Benak jaurti du azkenean, Juanjo Valentzia gelditu du. Eta etzen batera erraza, sekulako indarra eman dio Argentinarrak baloiari. Zubaletekoak luze ezkerralderantz. Luzek ikutu, baloi ederra utzi dio Ruiz Mauzaizi, keinu egin honek, jaurti, Roa arretxazea. Azkenean, Larraizarrentzat eta Iban Campo gurrundu du.
behin betirako arriskua jokaldi horretan. Bigarren zatiko 23. minutuan gaude. Atletikak bi Mallorcak bat. Olaizola, utzi egin du hor. Carlos García, jaurti Tavi Amato, Fogor gainera, eta Paoloia kornerrera bidali gero. Iker Altizak luze, Josep Etxeberria, bestaldean Iñigo Larraintzar, berarentza da pasea, Larraintzar, gola! Sekulako kontrerasoa, polita benetan. Baloi horren pila, Mari Laguzak berraskuratu du, zuri horri entzat, Laguzak jarraitzen du, jaurti, erretzatzea Josep Etxeberriaren zat, eta kanpora. Gehiegi gurutzatu du baloia. Zuzue, tarifakoa. Aukera Atletik entzat, Nagore ez da iritsi, eta ez da Carlos Garziero. Guerrero jokaldi pertsonala egin aian. Uzaiz, arean, erori da, ez du penaltirik adirazi. Txarrera, Iban Kanporena. Zalantzagarria benetan. Hor badirudi, oin puntan, jo egiten duela Iban Kanpo. Isma Urzaiz. 3 minutu eta 20 segundu pasatxo arauzko denbora gortu denetik eta oraintxe bertan adierazi du bukaera. Zenino Grazia Redondo, Atletikek bi Mallorcak bat.